Jokoa, atopia, aurrera! Iaz irabazi genuen rol joko bat egiteko proposamenarekin, jende asko pentsatzen zuen mai joko bat edo ordenagailu joko bat egingo genuela, baina berez liburua zen, zen literatura sari bat zen. Gaur bain galdetu diate, ea aplikazioa noiz egongo den. Bai, ania atzo galdetu ziaten ere, eta orduan mai jokoa noiz dator, eta ez da, hau da, bai? Hau dira jokoa jolasteko araua, gehi partidak, gehi literatura bestelakoa, ba, pixkatu unibertsoa jartzen digutenak. Eta, bueno, ba, urte bete izan dugu, eta egia zan urte betean, ba, egin dugu liburukote mardul bat, ilustrazio askorekin, azpi ipuin askorekin, eta... Eta bueno, oso gustora gaude, bai. Emaitzarekin. Saria eman ondoren, eta hemen pixka bat espekulatu ondoren, egin genuen kedada bat Pirinioetan, Izaban, kanpin batean, eta han nola baita eman genion, nola forma orokorra ez, eta egin genuen lehenengo... partida prototipo bat ere, bai. Ez? Eta handik pixkat ikusi genuen ze behar izango genitun benetan liburu bat egiteko zen. Hori zen gure erronka, liburu bat egin behar genula eta bueno, oinarria bintzatan atera genitun, ez? Hori da. Bai, eta gero egin duguna da, ba, bueno, funtzionatuko modu asinkronoan, ba, ez dugu batera egin gauzak. Joan gara idazten, bata besteari zuzentzen, bata besteari gauzak egiten eta enkargatu dizkigu ere bost ilustratzaile ezberdin, ba, parte grafikoa, Araiondo estudiokoak izan ditugu maketazio izugarrizkoa egiten, bai. Lan kolektiboa izan da eta Telegram bitartez koordinatura eta hori ere esperimentu bat izan da alde batetik, ez? Horrelako lana egiteko Telegram talde batetik, bueno, funtzionatu du. Koordinatu edo... koordinatu edo naztu edo erronka gehiago jarri. Ba, eta azkenean egin duguna da ere errealitatearen jasoketa, eta Euskal Herrian dagoen errealitate eroaren jasoketat egiten joan gara, ez? Hori da. Esan edo, gertatzen ziren ala edo teleberriak ikusten genitun ala, liburua osatu dugu. Bai, eta beti, bueno, hasieran bai genuen asmoa, ba, pizkate, realitatea ordenatu eta bar, baina berehala utzi genuen albo batera, ba, arrazoi bategatik, eta errealitatea beti dagoela fikzioaren gainetik, bai? Errealitatea beti da eroagoa, errealitatea beti da topikoagoa, bai. Eta beti da absurdoagoa, guke idatzi ezakegun edo zein gauza baina. Eta papera oso fetitxea da, baina publikatuta aurrengo gunean, ja, ez, baitu gauza gehiago, gehitu nahiko genituzkenak. Zure gandatza misterio oro, eta zure gainean gezurretan ari dira, gezurretan! Zure gainean ereiki dituzte... Asko bentza segurazki lehenengo okazioa izango dela rolera jokatzeko atopiarekin, nire kasua diez hori izan da, eta... Eta beste batzuek ere esatzen dute, jo, horin dela amabost urte edo gehi urte ez nahizela biltzen lagunekin jokatzeko, eta gian hau aitzaki bada. Guretzako hori izango litzateke, ederra, hori bai, egia da. Eta animatzen dugu ere, rolera ibili ezena entzat ere, liburua... objektu kultural bat, da, hainbat gauza jasotzen ditu guk uste oso, bueno, aurrera begira eta etorkizuna eraikitzeko balio dutenak eta gonbidatzen dugu ere irakurtzeko eta ilustrazioekin gozatzeko tresna hau erostera.